korapiloak askatzeko unea da, denok batera presoak etxera. Nolabait, aldarrikapen hau sartzen dugu sarek bueno, antolatzen ari den ekimenen artean, ezta? Badakizue duela 5 urtea hasi ginela planteamendu zehaz batekin, aldarrikapen zehaz batekin, lan handia egin dugu 5 urte hauetan lortzeko nolabait inplikazioa bai instituzio mailan, bai sindikal mailan, alor kolektibo sozialean, bai kultura mailan, bai unibertsitatean. Dokiron maian egia da, holan esan dezakegu 85%ak nolabai bat egiten duela sareka defenditzen duen planteamenduarekin dela, konkretuki. Urruntzearekin bukatu behar dela, larriki gaixo diren presoak eretzeratu behar direla, eta egun dagoen larealdia, espetxe politikarekin bukatu behar dela. Nolabait, zilegitasuna handiz, mugitzen ari gara, ezta? Uste dugu momentu honetan gaudela gainera oso egoera berri baten aurrean, aukera berri baten aurrean. Eta badago zergatia handia, ezta? Bada alde batetik eta arena desagerpenak. Beste aldetik dago ere bai, presoen kolektiboak egin duen mugimenduak eta eman dituen urratsak. Ezin dugu ukatu handiak izan direla. Bai iparraldean, Iparra Euskal Herrian, bakegileekin egin den mugimendu asko, pues horrek behartu dio nolabait estatu frantsesari urratsak ematera. Hemen Hego Euskal Herrian ere bai, esan dugu bezala, bai instituzio mailan, bai udalean, bai atzar nagusietan, eta parlamentuetan, Nafarra eta EAEko parlamentuetan nolabait onartu eta babesa eman dute guk egiten dugun aldarrikapenarekin. Pentsatzen dugu, sufrimenduarekin bukatu behar dela eta zilegitasun handiz, deitzen diogu gizarte orori parte hartzera.